120.000 lagun konpromisoan elkarturik. Euskerak bizi behar duelako, euskeraz bizi nahi dugulako. Gauza batzuk Euskal Herrian baino ez dira gertatzen. Euskararentzat, 21. mendea, 1988ko abenduaren 26an hasi zen. Gauza batzuk, historian behin baino ez dira gertatzen. Baino urruti egin joan gara, goazen hasierara. Hasiera Donostian aurki liteke. 2 urte lehenago hasitako gogoeta prozesuaren azken urratsa izan zen 1987ko martxoan egin ziren jardunaldiak, Euskararen unibertsoa. Izan ere, Euskara unibertsoa da, eta bere burua hedatzen segitzeko borondate garbia du. Une horretantxe hartu zen, Euskararen gizarte erakundeen kontseilua sortzeko erabakia. Euskararen gizarte erakundeek osatua, barne eta kanpo indarrak guztiak Euskararen normalizazioaren alde jartzeko xede garbiaz. Durangon gaude, Historia Museoan, abenduaren 6an egintzen bertan kontseiluaren sortze batzarra. Nik uste dut kontseiluak egingo dituen lanak aurreko prozesuan zehar eta jardunaldien eta fikatu zirela, ezta 3 ildo izango direla, bat gogoeta edo pentsamenduan sakontzea eta berritzea eta gure artean trukatzea bat. Bestea da ikuspuntu sozialetik Euskararen garapenaren plan estrategiko bat egitea, eta 3. izango litzateke euskalgintzaren eragin soziala gehitzea eta pixka bat modu bateratuan egitea. 55 elkartetik gora, eta horietako batzuk gainera, erakunde gehiagoren bilgune. 5.000 langile baino gehiago eta 1000 bazkide. Eta zenbakietan nekez neurlikekena. Elkarrekin jarduteko urrats historikoa egin duten Euskararen eragileak. Euskararen bigbana, leherketa handia, ahalbidetuko duen indarra. Euskararen geroaz kezkaturik, baino gehiengoa euskara garatzearen aldekoa dela jakinik abiatu zen kanpaina. Euskarak mende berrirako behar duen testuingurua sortu beharra dugu, eta lehen urratsak modu ausartaz egitekoak dira. Hain zuzen ere, futbol zelai edo estadioetan. San Mamesen, Anoetan, Mendizorrotzan, Elsadarren eta Agileran. Itxaropen handiaren eta ilusio askoren atarian gaude. Euskal Herria eta bere hizkuntz eta kultur proiektua eraikitzeko aldeko haizeak sumatzen ari garen une honetan. Euskarak ez du oraindik segurtaturik bere etorkizuna, naiz eta aurrerapena ukaezina izan. Euskarak iraun dezan, gu guztion konpromisoa behar du. 35 talde badira jadanik sortuak. Jose Antonio Ardantzak ere jantzi zuen kanpainaren ikurra bere agintaldiaren azken egunetan. 4 haizetara zabaldu da etorkizunari buruzko kezka. UNESCOk dioenez, hurrengo 20 urteotan planetan diren 4.000 hizkuntzetarik gehienak galduko dira. Gure indarra eta bil daitezkeen guztiak behar ditu euskarak biziko bada, iraungo badu. Adibidez, Euskal Herrira etorri eta euskara ikasi dutenek, gure hizkuntzak kolore guztiak dituela erakutsi eta aldarrikatu zuten. Jatorriz eta kulturaz desberdinak, euskarak bertakotzat hartu ditu, eta halakosiak dira jadanik. Michel Fernandez naiz eta New Yorkekoa naiz. Ni Jokin naiz eta Mexikokoa naiz. Mae naiz eta Kaliforniakoa naiz. Etxe regionaletako ordezkariak ere elkartu ziren kanpainaren inguruan. Euskal gizarteak jatorri eta kultura aniztasuna du ezaugarri, eta euskara da guztiak bilditzakeena. Kanpaina izan da mezuok 4 haizetara zabaltzeko bitartekoa. Euskal Herri osora zabalik egon baita. Lurralde guztiak, gizartearen sektore guztiak biltzeko ahalegina egin du oraingoan euskararen munduak. Enpresa eta finantza munduak ere jaso du kontseiluak emandako lekukoa, lagunduz, sustatuz eta bultzatuz.
Juanito Oiartzabale kanpainaren ikurra 8.000ko bere azken gailurrean paratzeko hitza eman zigun. Izan ere, kanpaina osoan zehar kirola eta euskara eskutik helduta dabiltzala garbi ikusi dugu. Hego Euskal Herriko 4 futbol talde nagusiek baloia bezain biribila den baiezkoa eman zuten. Aleginean trebaturiko kirolarien izerdiz busti da euskara. Duela 20 urte bezala. Euskal selekzioa orduan ere, bizinai horren lekuko eta protagonista izan zen. Duela 20 urte, Irlandako selekzioa hartu zuen mendean. Oraingoan, Uruguai zuen aurrez aurre, eta euskararen koloreak inguruan. Euskarari baiezko biribile erantzun zion Euskadiko selekzioak, eta beste behin ere, euskararentzat izan dira unerik gogoengarrienak. Durangoko urteroko hitzorduari hutsik egin gabe, hantxe izan ziren mende berrirako ateak zabaltzera etorri zitzaizkigun lagunak, pertsonai ezagunak eta anonimoak, euskarak guztien beharra baitu. Nafarroan ere, euskararen eguzkiaren epeltasunera elkartu ziren gizartearen luze zabala islatzen dutenak. Kirolariak, irakasleak, aktoreak, musikariak, zientzialariak, bai erantzun zuen Nafarroak. Zuen baitan dago euskararen etorkizuna. Ja guria ganda, baina hala ere hilartio segitiko dugu gure zaletasunean eta hoi behar dugu beti, euskara behar dugu indartu. Nire desiorik handienetarikoa litzateke, ni eta ni bezalako gazteak, unibertsitatera iristerako ikasketak euskaraz egiten jarraitzeko aukera izatea. Eta noizbait lanean hasten garenean, euskaraz lan egin ahal izatea. Bai euskarari. Bai euskarari. Bai euskarari. Bai euskarari. Geldi ezina da euskararen bidea. 250 talde baino gehiago Euskal Herri osoan. Zenbat bai entzun dira hilabete hauetan. Hasierako txantxak uholde bihurtu dira. Euskaltzaindiak urtetan egindako lana ere omendu nahi izan dugu. Euskararen mende berria hasi den honetan, euskara batuak 30 urte egin ditu. Lehen bai euskarari horrek 20 urte. Euskara gaurkotzen, egokitzen egindako lanarengatik eskerrak emateko beta ere hartu du ekimen honek. Guztion zerregina da, konpromiso guztiak behar bai ditu euskarak. Euskararen normalkuntza prozesuak behar dituen neurri politiko eta instituzionalak hartzera konprometitzen dira. Euskal gizarteak aniztasunaren ispiluan ikusiko du bere burua mende berrian, eta horren bila dihardu. Lehen urratsak baino ez dira orain egindakoak, baino bidea, pausoz pauso egin beharra dago. Euskarak gure konpromisoa behar du mende berrian, hizkuntza bizia izango bada. Gaur hemen sinatzen dugun bai euskarari akordioa prozesu horren hasiera da. Es muy positivo para la humanidad que todas las lenguas tengan su propio futuro. Euskal Herriak euskaldun irauteko borondate deliberatua du eta gaur gu guztiok hemen bildurik akordioa sinatzeak horixe adierazten du ageriki gizartearen aurrean. 1988ko abenduaren 23an sinatu zen Iruñean bai euskarari akordioa. Euskal Herri osoko eragile sozialak 22 guztira planetarioan elkartu ziren, euskarak garapen osoa izan dezan lan egiteko borondatea eta prestutasuna erakutsiz. Etorriko dira gehiago ziur gaude, baino hauek aintzindariak izan ziren. Lekukoa eskutik eskura doa, gizarte osora iritsiko baita.
goian euskarari, bai euskarari eutsi goiari, goian eutsi euskarari, bai euskarari bai eutsi goian euskarari, bai euskarari eutsi goiari, goian eutsi euskarari, bai euskarari bai eutsi. Ehun mila lagun konpromisoan elkarturik, euskarak bizi behar duelako. Elkarrekin Miarritzen, Donostian, Bilbon, Gasteizen eta Iruñan. Elkarrekin satelitez, euskararen unibertsoaren erdian. Euskarak elkartzen gaituelako. Nork esan zuen ezinezkoa zela. Gauza batzuk, Euskal Herrian baino ez dira gertatzen.
oskoitza, jokatzen dugun festa da. Irabazteran gatoz guztiok, galtzaile inorrezka da. Zilarra bada hizkuntza eta urrea bada euskara. Non behar dugu euskaldun bizi, Euskal Herrian ez bada. Euskal Herrian ez bada. Agurta erdi Euskal Herria, Anoeta ta San Mames, ta berdin zadar zeina bilera, bezarkada bana emanez. Mende berrian sartu gaitezen, bai euskarari esanez, bere geroa gaur eskuan da, iraungo duen ala ez, iraungo duen ala ez. Olako egun bat hasten denean, ernatu daiteke pozik, euskaran aldeari direnak, ez sentitzeko biluzik, euskaragatik errantzuten hau, gainditzeko ez da hitzik, ez maitatzeko ederragatik, gurea delakoz baizik, gurea delakoz baizik. Lapurditik anagurtzen ditut, bertxotan 5 futbol zelai, gure hizkuntzan etorkizuna, degu egungo aipagai. Mende bat gehioz eskale gisa, irauterik ez dugu nahi, bizi nahia aitortu zerran, guztiok euskarari bai, guztiok euskarari bai. Anoeta ere lepo daukagu, akordioan bermean, erabakia sendoa baita, guztion bihotz barnean. 20. mende honetan, pasagara txarrenean, eta euskaraz bizi nahi dugu, 21. 21. Arratsaldeon Donostia,
Arratsaldeon, Euskal Herria! Ongi etorri ekitaldi historiko honetara. Hemen gaude, berriz ere, Euskararen konpromisoan elkarturik. 20 urte pasa dira, 1978 urteko bai Euskarari arrezkeroztik, eta orduan baino indar handiagoz gatoz oraingoan. Orduan baino ozenago aldarrikatuko dugu egun honetan Euskararekiko gure konpromisoa. UNESCOk dionez, hurrengo 20 urtetan munduan dauden 4.000 hizkuntzetatik 1.000 galduko dira eta beste askoz gehiago 21. mende osoan zehar. Eskuararekin ez da hori gertatuko. Hitz emanen dugu denek gaur hemen. Horregatik bildu gira gaur hemen, eskualerri osoaren erabakia baita, 21. mendea eskuaraz izan dain. 20 urte bizitza osoa da gazte batentzat. Haur batek ez lezake pentsare zer den. Ahatik 20 urte ez da fitxik adinekoentzat. Are gutio, deus ez da 20 urte hizkuntza baten bizian. Egia da, 20 urte ez dira ezer, baina hurrengo 20 urteetan guztia dago jokuan Euskararen bizitzan. Dena irabaz edo gal baiteke hurrengo 20 urteotan. Horregatik bildu gara gaur hemen eta Euskal Herriko beste 4 tokitan denok batera bai Euskarari 4 haizetara aldarrikatzera. Gaurkoa ez da jaialdi hutsa. Gaurkoa konpromisoa hartu nahi dugun guztion urratsa da. Euskara guztiona denez, denok batera eman beharreko urratsa. Alde batetik, orain 20 urte emandako lehendabizikoaren jarraipena. Eta bertzetik, mende berriaren atarian dugun erronkaren aitzinean prestatzeko lehen pausoa. Orain 20 urte, estadio bakarra izan zen bai Euskarari aho batez esan zuena. Gaur, bortzetan ari gara, aho batez, orai arte egindako lana ahantzi gabe. Baina Andoni, ez altzaizu hobe iruditzen agian aseratik hastea, atzera begira pixka batean jartzea, 20 urte atzera egitea. Primera, Maialen, arrazoi du ezta, Miarritzen zain dauzkagu Pantxoa eta Peio bai Euskarari kantatzeko, eta guk kanta dezagun eurekin. Zuekin Agileratik zuzenean, Pantxoa eta Peio. Eta bai, nik Euskarari baita bai. Eta bai, nik Euskarari baita bai. Uso xuria, uso goria, dantzan nabiltzuaren gai. Uso goria, uso xuria, herriak Euskarari bai. Neure kabila daukat garetan, neure humeak neure zai. Nagutunetan garetan, txiparta gainetan, neure humeak neure zai. Uso xuria argitu dute, hotzak dardara zerdian. Uso gorria garetan dator, Euskal Herriaren bila. Uso xuria lehengoa duzu, uso gorria geroa. Euskal Herritik uso bakar bat, iguzki aldera doa. Uso xuria, uso gorria, dantzan nabiltzuaren gai. Uso gorria, uso xuria, herriak Euskarari bai. Herri kabila daukat garetan, eure humeak neure zain. Nagutunetan garetan, txiparta gainetan, eure humeak neure zain. San Lorek ustaia dute, eta herriekari bat. Euskal Herriak Euskara bai, kirikabeko gila. Euskal Herria Euskara gabe, egal gabeko usoa. Uso gaztea hainatuari, eta iguzkira iloa. Uso xuria, uso goria, dantzan nabiltzuaren gai. Uso goria, uso xuria, herriak Euskarari bai. Eure kabila daukat
garretan, neure humeak neure zain, nakotonetan garretan, txinparta gainetan, neure humeak neure zain. Eta bai, nik euskarari baita bai. Eta bai, nik euskarari baita bai. Eta bai, euskarari baita bai. Eta bai, guk euskarari beti bai. Euskarari ura gogoan daukagu guztiok. 20 urte pasa dira eta ez alferrik alajaina. Milaka eta milaka lagun aritu dira azken 20 urte hauetan euskararen alde lanean. Eta hoiei esker, hemen zaudeten guzti-guztioi esker azken batean, eta etortzerik izan ez duten beste askori esker, iraundu euskarak orain artean. Ezkara banan-bana, euskararen alde egindako jai eta ekintza guztiak, ekitaldi eta topaguneak aipatzen hasiko. Baina minutu pare batean, begiratu azkarra emanen diogu azken urteotan egindako batzuei. Asko, haunitz geratuko zaizkigu aipatu gabe, zalantzarik gabe. Ezinezkoa litzateke danak ikustea. Baina irudi hauekin jabetuko zarete urtez urte, hilabetez hilabete, egunez egun, asko eta hondiak izan direla egindako lanak. Guztiok egindakoa, zuek egindakoa. Gaur bezala, zuek izan zireztelako bultzatzaileak. Guzien besta da, eta guziena delakotz, abes batzekin batera, guziek kanta dezagun. Beraz, xuti, dendenak, xuti. Xuti. Are, eta kanta dezagun. Eskuara, oi eskuara, zutan da gorderik, mendez mende egoki. Euskera, zutan da gorderi, mendez mende egoki, euskaldun gogoa. Euskera, oi euskera, zutan da gorderi, mendez egoki, euskaldun gogoa. Euskaldun jaio nintzen, euskaldun hazi, euskera gutxik ama, zidan gera gutxi. Euskera maite, maite, zabil bainerekin, euskera irezkero, ez duke nahi bizi. Euskera irezkero, ez duke nahi bizi. Euskera, oi euskera, zutan da gordegi, mende
ezin eskriba zaiteke, bertze jendek uste zuten, ezin eskriba zaiteke. Orain dute korogatu, engainatu zirela. Orain dute korogatu, engainatu zirela. Euskara, euskara, jalgi, jalgi plazara. Euskara, euskara, jalgi, jalgi plazara. Plazara, euskara, plazara. Euskaldun irakasle eta ikasleok dantzara. Plazara, dantzara. Geure herriaren geroa baikara. Bai arrebatana, guken herri bat izana, gure lurrak laiatuz eta irauliz, udaberriko emaitzaren ezain, herriekin nahi dugu, eta jakintza herriaren zana. Plazara, euskara, plazara. Euskaldun irakasle eta ikasleok dantzara. Plazara, dantzara. Geure herriaren geroa baikara. Plazara, euskara, plazara. Euskaldun irakasle eta ikasleok dantzara. Plazara, dantzara. Geure herriaren geroa baikara. Epo itaitai, epo itaitai, epo ituki-tuki, epo ituki-tuki, epo itaitai, epo itaitai, epo itaitai, epo ituki-tuki, epo ituki-tuki, epo itaitai, epo itaitai, epo itaitai, epo ituki-tuki, epo ituki-tuki, Isiltasun pixka behar dugu, eskerrik asko. Bat, bi, hiru, eta lau. Kirriki! Zer, kokos? Nik ere komodidadea nahi dut! Zuk ere Komodidadea! erosotasuna nahi duzu, Bai, itxoin, bai. itxoin. Nik ere komodo! Eroso! Osasuna! Beno, orain bai, orain prest gaude. Ea ba, bat, bi, hiru, eta lau. Kirriki! Zer, kokos? Kakas? Anize! Ahí ba, zuk ere erosotasuna nahi duzu? Komodidadea nahi dut, kakaseke bai! Eman komodidadea! Tranquil! Ea ba, azkenean prest gaude, ikusten duzue, nik ez dut, aulkirik ez dut erosotasunik beraz. Ea ba, has gaitezen. Bat, bi, hiru, eta lau. Kirriki! Zer, kokos? Nik ez du komodorerik nahi! Ez duzu erosotasunik? Ez! Ba, kendo? Zu bezala! Ezer bari! Horrela! Ea ba, azkenean. Listo! Barkatu baina, zuzeneko gauzak. Ea ba, bat, bi,
3, eta 4. Kirriki! Zer, kakas? Ni kokos bezala nahi de. Kokos bezala, ba, kendu erosotasun. Ez du nahi komodidaderik. Fuera! Zenba komodidadia dago hemen. Eba, badirudi prez gaudela, baina kokos, kakas. Maixu! Atera! Katxarronek nola funtzionatzen du? Atera zuen gitarrak, atera zuen musikatresnak. Zabaldu. Ireki, eba. Horain ja ez dago ensaioa egitzeko denborarik, Eba, aterako dituzte euren gitarrak eta prez gaude. Lista! Baina kokos, kakas, zer da hau? Ze iskanbila da hau? Musika? Musika hori zarata da, ez da musika? Andala, Pepa! Ez. Haizu? Galdetu beharko dugu. Bai. Nola, nungiragu? Ez, denok batera. 1, 2, eta 3. Oso erresa da! Entzune? Bai! Euskara-pli! Ez! Bai euskara-pli! Ez! Xaxa! Txori buru alakua! Ez! Galdetuko dugu berriro? Bai! Azkena, Azkena! 1, 2, eta 3. Oranguan bai! Prestatuko gera. Bai! Euskarari! Txalo handi bat! Orain, txalo handi bat bai euskara! Hemen gauden guztiotat, noski baiet! Momentu, frogatuko nikene. Frogatuko. Txi. Nola, txi. Kaixo! Txarra dela! Hori da, mikrofono hori. Izilik! Nola izilik? Ez. Bueno, hobi, gauza bat. Zer? Dena den, badakizu zertarako etorri garen ona? Ez. Lan egitera, eta hain zuzen gaur dagokigun lana, berotze ariketak egitea da. Bai? Bai, Begira. Orain denak nirekin batera. Prest! Gora! Hala! Zer! Baina, Popi! Zer egin? Hola egin nahi duzu edo? Itxoi! Popi, momentu bat! Venga, ematen dizuz! Denok guazten gara eta buelta osoa eman dezala hori. Prest! Eta hor eskuin aldetik azten da, Bai! Hortik eskuin aldera eta buelta osoa eman arte. Prest! Bat! Bi! Eta hiru! ¡Ay! ¡Honi! Bueno. Zapalita, Oso ongi egin duzue! Gaixo! Euskal Herria! Gaixo Donostia! Gaixo Euskal Herria! Gaixo Donostia! Gaixo Euskal Herria! Gaixo! Gaixo, Anoeta! Gaixo! Preso deta besteko! Altza ipurdia! Altza hor zaudeteno! Venga! Eskola lanean, tristuran eta
narara, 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 je vous salue Marie. Iragan egun batez, ostatu batean, bi gizon ari ziren, eztabait betean, biok ziren euskaldun zintzoak ustean, alara ezin adi elkarren artean, entzuten egon naiz umore tristean. Parabola, erderaz mintzo baizen, berak jakinola, gure herri maiteaz, zue bela asola, hau bere gain beharra, bertze ben mendagola, gora Euskal Herria, frantzez eziola. Bertzea oldartu zen Euskara garbian, gure hizkuntza eta galduko agian. Hori dugu beresik guk Euskal Herrian, gainerakotan gaude bertzen negurrian, frantzez egin agira joan den aspaldian. Gizon horietan zugaitz honekoa, batek ondoa zuen bertzeak ostoa, gauza arrado hori ez dut gustokoa, mendian biziarren dut ikustekoa, gaztainaren alda askez jantzirik pagoa. Anai arrebak entzun ene ahotsa, izaite bat ez daike ezurrutxez osa. Herria da gorputza, hizkuntza bihotza, bertzetik berestean, bitarik bakotxa. Izaite horren dako, segurra gilotza. La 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 Je vous salue Marie. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Egoak ebaki banizkion, neria izango zen, ez zuen alde egingo. Baina nonela
etzen gehiago txoria izango, baina nonela, etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite. Ben bat gera, lau bat, hiru, bost, zazpi. Zenbat gera, lau bat, hiru, bost, zazpi. Zer egin dugu, ezerrez, zer egiten dugu, alkarjo, zer egingo dugu, alkarril, zer egingo dugu, alkarril. Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolaz, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Bada garaia noiz baidezagun, guda hori galedo irabaz. Zabala bideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arnaz. Bada garaia noiz baidezagun, guda hori galedo irabaz. Araba, oi zare aitaren zazpigarren alaba. Gure nahiak ekaitza aizea legorra, izona zapalduta mugatzen da. Zore lurre mankorretan isurtzen diren asmoak, gogotxo hartoko aldetu lurgozoak. Zure kastelu zaharrek gorderi duten aintzina, hastristetan mintzo da haren mina.
dakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Zer euskal herri litzake bere, hizkuntza ere galtzen duena. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Zazpigarren Izan etezan anaiak eta euskaldun zitzo garbiak. Petor kurazo, zardun pedia, petos azaben legiak. Benekarrak negortu naizan, ni jaio nintzan herriak. Onure herri maitea, zapustaz triste negarrez. Zeure alabak unen buruak, matxez ez taldu ditu ez. Hainbat gauza berezi badira Euskal Herrian, hauxe da zorionez daukaguna berria. Leku guztietan bezala hemen be miseriak, baina guztionen gainetik gauza miresgarriak. Guri arbasoek utzita guri hizkuntza maitia, ez aldugu ba euskara guztiz maitarazlea, baina berezi oro maitagarriak, inon nauditzen ez diren Euskal Herriko neskak.
lehenik asma dezakuntzakoat. Txibi amarruteko joa luzeakoak, gero zaldi bazbaten biluak. Red for red, itxaldetik zuzeni eseginak. Ez dut nahi deus, baizik. Amortiua egin menderen mendetan, amortiua egin menderen mendetan. Ez dut nahi ez, deus. Umetxoak ikusirik, loreak ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman. Loreak esan nahi dio, umetxo bazkana ezazu. Gaino naiz libre izateko, da ez loturik egoteko. Umetxoak ikusirik, lorea ezin bizirik, arantzak kendu nahi dizkio, bizi berri bat eman. Orduan izango baitu, indarra eta kemena. Orduan emango baitu, urari bere fruituak. Apa Bilbo! Euskal presoentzako! Beno, gazteon indarrez eta helduon zuhurtziaz, heldu gara gaurko ekitaldiko unerik gorenera. Euskararen gizarte erakundeen kontseiluaren izenean, bai Euskarari kanpaina honen atarian sinatzen hasi den 21. mendeko akordioa aurkezteko ohorea dugu. Euskal Herriko gizarte eragile nagusienek bai erran diote Euskarari. Iruñean bertan, asteazkenean, UNESCOren itzalpean egin zen ekitaldian. Euskal Herri osoko 22 erakundek Euskararen aldeko konpromisoa hartu dute. Euskal Herriko gainontzeko erakundeek ere gauza bera egin dezaten deia zabaldu dute. Kontseiluak sustaturik, ondokoak dira, bai Euskarari akordioa sinatu duten eragile sozialak. Zer da sinatu dutena? Zein da dokumentu hain garrantzitsu horren edukia? Zein da 21. mendeko akordioa? Labur esango dizuegu, hauek dira funtsean akordio horren 3 puntu nagusiak. Gizarte eragileek lehenik euskarak garapen osoa lor dezan bere normalizazioa behin betiko bideratuko duen prozesu batean esku hartzeko konpromisua adierazi dute. Bigarrenik, prozesu hori hizkuntz normalizaziorako plan estrategiko bat prestatuz eta ezarriz, burutuko dutela hitzartu dute. Eta, hirugarrenik, Euskal Herriko gizarte eragile guzieri akordio honetarat biltzeko proposamena luzatu diete. Hau dugu 21. mendeko akordioaren hastapena. 22 erakunde garrantzitsuek sinatu dute eta eskoraz bizitzea normalduko duen prozesuan parte hartzea erabaki dute. Hori bera da, gaurtik aurrera, Euskal Herri osoko erakundeei hemendik zabalduko diegun deia. Bat egitea gurekin, Euskararen aldeko plan estrategikoan. Eta konpromiso honen berri emateko, norobe... Kontseiluko idazkari nagusia berbera baino.
Iruñean daukagu zuzenean Xabier Mendiguren. Arratsaldeon, Iruñeko El Sadarren zaudeten euskaltzale nafar guztiok. Arratsaldeon. Araba, Bizkaia, Gipuzkoa eta Lapurdiko estadioetan bildu zareten euskaltzale guztioi, agur eta ohore. Zeuon etxeetan zaudeten guztioi, arratsaldeon. Arratsaldeon Euskal Herria! Zorionak, gaurko helburua lortu dugu. Bete egin ditugu San Mames, Anoeta, Agilera, Mendizorrotza eta El Sadar. Zorionak eta eskerrak, amets hau errealitate egin duzuen guztioi. Enpresa, komunikabide, erakunde eta bereziki 100 batzordetan kanpaina antolatzen ibili zareten milaka laguntzaile kanpainakideoi. Txalo beroa zuentzat, biba zuek! Iraganaren altzotik, mende luzeak egin ditu euskarak gure egunotara iritsi arte. Ibilbide neketsu eta eragozpenez betea izan du. Gaur egun ere baditu eragozpenak. Baina azken urteotan euskarak eta Euskal Herriak bizinai argi erakutsi dute. Horretarako sortu dugu kontseilua. Zuekin batera euskara garapen osora eramateko. Hori da guztiok hemen bildu gaituen ametsa. Aldeko haizea sentitzen hasi ginen udazkenean, bai euskarari kanpainaren hasierarekin batera. Haize fin eta bero hasieran, zorion, poz eta laitasunezko haizea une honetan. Itxaropen haizea euskararentzat. Izan ere, hemen dago euskararen itxaropena. Gu guztiok gara euskararen itxaropena. Duela 20 urte, egan abiatu zen San Mamesen euskararen uso zuria. Uso zuri honek bat egin du bake eta askatasunaren usoarekin. Eta elkarrekin doaz 21. mendera egan. Euskararen usoak bakea eta askatasuna behar baititu egan egiteko. Euskal Herriko 5 estadioetan eztarri handi hauetatik gure hitza emanen diogu euskarari, gure hitzak baitira euskararen hegalak. Asko ikasi dugu 20 urte hauetan. Orain, badakigu nora goazen eta nola goazen. Euskal Herri osoaren konpromisoa daukagu gaur hemen. Euskal Herri osoaren erabakia abian jarriko dugu gaur hemen. Gaur abiatuko da 21. mendeko akordioa. Haize hotz eta ekaitzak gora behera, denon adostasunezko erabaki honek benetan lortuko du Euskal Herriak euskaldun irautea. Bai euskarari kanpaina izan dugu ibilbide guzti honen hasiera. Hemen gaude guztiok, etxeetan zaudetenok, hitz batean, Euskal Herri osoak dauka tokia eta ardura zeregin honetan, eta gu guztiok dugu azken hitza. Llevaremos el euskera, nuestra lengua, al pleno desarrollo, con el compromiso de todos y todas. Nous réussirons à développer l'euskara dans tous les secteurs de la vie, avec l'engagement de la société basque entière. Eta konpromiso hau bermatzeko, zutik jartzeko eskatu behar dizuet. Zutik estadio ezberdinetan zaudeten euskaltzale guztiok.
zutik Agilera, zutik Mendizorrotza, zutik San Mames, zutik Anoeta, eta zutik El Sadar ere, zutik guztiok. Eta orain, eskuartean dauzkagun bengalatxoak piztu, eta bai esango diogu euskarari. Adi, erne guztiok, gaur, 1988ko abenduaren 26 honetan, Euskal Herriko 5 hiriburuetan bildu garen euskaldun guztiok, geure borondatez eta ageriki hitz ematen dugu, eutsi egingo diogula euskarari, geure hizkuntzari. Eta guk hitz ematen dugun bezala, geroak ardezan herri osoaren hitza, guztiok batera aldarrika dezagun. Euskarari bai! Euskarari bai! Euskarari bai! Euskarari bai! Euskarari bai! Euskarari bai! Ondoren, kanpainako abestia kantatuko dugu denon artean. Agileratik, zuzenean, Anje Dual, Ixia Rorexa eta Niko Etxa. Erdaldunek ez gaituzte ezagutzen geure hizkuntzan. Eta hizkuntza arrotzean hoiek ezingu egiaz ezagutu. Eta ezagutzen ez dena nola maite. Guk ezagutzen ditugu eurak euren hizkuntzan. Eta erakutsi diegu nola ditugun maite. Hoiek bezain ondo, hoien erdara guztiok ikasiz. Iarrez bada etzi, seguru noiz baiten, erakutsiko dute, euskaldun izaten. Bainan zer ari gara, euskara erraiten, guk maite behar dugu, maitatu dezaten. Bideak eukaiba, maitatu ikasi, ikasiaz maita. Elkar bizitza goxo, bideratu naita. Gure atabarea, herri bera data. Bai euskarari, bai eutsi, eutsi goian euskarari. Bai euskarari, eutsiz goiari, eutsi euskarari. Bai euskarari, bai eutsi, eutsi goian euskarari. Bai euskarari, eutsiz goiari, goian eutsi euskarari. Elkarrekin bizita, alerre aparte, ezagutza ezetik, sortu hainbat arte, hortik angorrotoa, etorri daiteke, ezagutzen ez denik, ez liteke maite.
erlearena dugu kasu nabarmena, ziztada egitea galtzen du ez dena, naiz ustez bestearen menpean duena, garailea berra da menperatuena. Bai euskarari, bai eutsi goian euskarari, bai euskarari eutsiz goiari, goian eutsi euskarari. Bai euskarari, bai eutsi goian euskarari, bai euskarari eutsiz goiari, goian eutsi euskarari. Maitasunaren bidez, batak besteak garaitzen duenean, bata nola bestea, biok jaikitzen dira garaitzen. Euskarari bai Eutsi goian euskarari, bai euskarari eutsiz goiari, goian eutsi euskarari. Bai euskarari, bai eutsi goian euskarari, bai euskarari eutsiz goiari, goian eutsi euskarari. Bai euskarari, bai eutsi goian euskarari, bai euskarari eutsiz goiari, goian eutsi euskarari. Bai euskarari, bai eutsi goian euskarari, bai euskarari eutsiz goiari, goian eutsi euskarari. Mila esker, hainbat herritan, egunetan zehar, astetan zehar lanean, aritu diren, langile, voluntario guztien. Biarrez bada etzi, seguru noiz baiten, aleginduko dira euskaldun izaten, baina zer ari gara euskara esaten, geuk maite behar dugu maitatu dezaten. Erraldundan arantzat, bidea geukaipat, maitatuaz ikasiaz maita, elkar bizitza goxo, bideratu naita, gure eta barea, herri beradata. Bai euskarari, bai eutsi goian euskarari, bai euskarari eutsiz goiari, eutsi goian euskarari. Bai euskarari, bai eutsi
eutsi goian euskarari, nahi euskarari eutsiz goiari, goian eutsi euskarari. Elkarrekin bizita, alere aparte, ezagutza ezetik, sortu hainbat tarte, hortik angorrotoa, etorri daiteke, ezagutzen ez denik, ez liteke maite. Erlearen dugu, kasu nabarmena, zistara egitean, galtzen du ez dena. Naiz ustez bestea den, menpean duena, garaile